Nafarroa aniztasuna da. 270 udalerri ditu, eskualde agroklimatiko desberdinak, eta 50.000 lagun baino gehiago landa eremuetan bizi direnak. Nafarroa gauza asko da. Nafarroa landa eremua da. Bere herriak dira, bere jendea, bere proiektuak, bere paisaiak, bere bizitzeko modua. Eta orain, rural bizi jaio da. Nafarroako landasarea, espazio digital atsegin bat. Zuretzat pentsatua, landa ingurunearekin jatorria duenarentzat, bizi denarentzat, lan egiten duenarentzat, edo amets egiten duenarentzat. Rural bizin aukera ugari aurkituko dituzu landa ingurunean hasi, konektatu eta ekiteko. Baina rural bizi askoz gehiago da. Benetako istorioak kontatzeko, ekimenak ikusarazteko, esperientziak parteekatzeko eta gure herrietako bizitzari balioa emateko bozgorailua ere bada. Landa eremua, oraina eta etorkizuna delako. Eta rural bizi, hau guztia da. Rural bizi. Nafarroako landa sarea.